Berian kontatu behar diazuen, nola kudeatzen dituzue jantzi horiek, musika hori, zakit jende bereziekin, osuen artian, edo... Bueno, azkenean, hasiera batean, zirkus proiektu bat zan, ez da? Oraindik ez zan konpainia. Eta proiektu hortan, gure helburua zan, kultursare bat osatzea, eta denok elkarlana modun egitea lan, proiektu berakin helburu bezala. Eta hoi zan zirkus, eta lehenengo emanaldia, esan genuen, nola deitu sustrai, zergatik, bakoitzaren azkenean... Guztion erroak, ez? Bai, beraien, hasi bat jarri denun hasieran, jendea sartu zen proiektuan, beraien identitatea eta beraien arima jarri dute, no? Eta, bai, enborra dakagu, zirkus dala, eta bere loretxoak dira, emanaldi hau. Bai, azken finean bakoitzak bere modalitatean, bai, musikariek bai jantzitegikoak azkenan bidea libre izan dute. Guk azaldu genien zeintzen proiektua, zeintzen helburua, eta gero bakoitzari utzi genioen lan egiten beraien modura. Aber, beraiei ze eragiten zieten ideia horrek, ez? Orduan eske sortu dira musika desberdin pila bat, oinarri desberdinekin... Lasai, bale, nahikoa, ez dugu idea gehiago biharra. Bueno, jantzikoekin esan errezaz azkenean, hainbesti ideia zian, esaten niela, begira, kompositzaia egin digu, musika tipo flamenco, con no sé qué, eta esto, eta esatu zian, baina, a ver... Gora etorri baita du, baina pasada, gora etorri. Eta jantzietan zer esan behar denik, eta, bueno, azkenean zan, bueno, gure inspirazioa zeintzu zian, txigidaren oxidoa edo, eta hoi sartu duten jantzietan, modu baten, sustraiak eta esto, nola lotzen dian sustraiak, ez da, hoi saiatu dia erakusten behien jantzietan, eta baita artisten koloreak zeintzun zian, orduan saiatzen zuten hoi baita kontuan euki, oza, eske jende askoren lana dago. Bai, azkenan multzokatu dugun ikuset arte desberdinak, ez? Oza, gure inguran izan ditugun artistak ere bai transmititu izan ditugutenak, edo gu jaso duguna bizitza osoan zehar, eta gero horrek ere sustraien man dio, nik uste biztia esaten zen una txidaren inguruan, bazte transmititzen zen guri, ez, azkenan egia esan oso elkarlan polita izan da. Bai, musikariekin elkarlana izan da gehien bat, Borja Anton izan da bai, berak egin du bidea hori da bai. Musikailea eta berak ja profesionala da, eta baita jantziak dituztenak behaien ikasketak burutu, eta hau izan da beraien lehen proiektua, baina baita erabili dugu hau, behaiek oain kooperatiba bat sortu dute jantziak egiteko. Jantzizla ditzen dana, eta, bueno, azkenean... Oen bai zuentzako, eta beste edo norrentzako ina aldutela, ez da? Claro, proiektua azkenean ondo burutu egorretako, Bai, bai. Eta zirkus